Irrien lagunak gara gu. Irrien lagunak gara gu. Eta ospakizun bat egin behar dugu, eta gainera mutrikun. Hau mutriku da? Ba, mutrikuko kiroldegia, badakizuen hon dagoen? Ba, egin behar dugu, abenduaren 14an ospakizuna. Itzak 10 urte bete dituelako, euskarak merezi duelako. Hori da! Laster? Baina laster? Hori bat, ekarri duguna da, karteltxua. Bai, kartela. Ikastolara joan behar izan du? Pazientzia ikastolar. Pazientzia ikastolar. Kalaprak ikastolar. Eta segin behar dugu orda lagu? Bai, hau itxatxiko dugu, bai, denon artean. Propaganda egiteko. Hori da. Ja, nun itxatxi behar dugu, nun? Zure bizkarrean. Kartela? Ea ba! Tiritatxo! Oso ondo! Nik uste eta lagunok abestu behar zizko dugu, zorionak, bai? Nola zuzen, Aritz? Aritzi eta Itzari, bai, abestu behar dugu! Baina borobili bat egin! Borobila, bai!
2014an Mutrikuko Poliziraldegian jaialdi erraldoia izango dugu, bai! Jolasak, Txokolata da! han eta piretekin parran da. Hori da